Internet oian bat bezalakoa da, aukeraz eta ezagutzaz betea dago, abentura bat izan daiteke nahi dugun hori bilatzea, baina nola ez, arriskuak ere izan badira, eta ez nola nahikoak. Kaixo, interneteko oianean barrena ibiliko gara gaur eta gure datuak babesten ez baditugu, alegia atzetik nor datorren zaintzen ez badugu, gerta daitekenaz hitz egingo dugu, zibersegurtasunaz. Eta arriskuan ez gaude zu edo ni bakarrik, erakundeak eta enpresak ere mehatxupean daude. Nolabait email batez eskatu faktura bat pagatzea. Edo inkluso ikusi ditugu fakturak minututan aldatzea eta kontu korronte aldatzea PDF batetan. Baina bidea dakien norbaiten laguntzarekin errazagoa da oianean lasaiago eta ziurrago ibiltzea. Puntueus fundazioan ere izango gara egiten dutena ezagutzeko. Edozein tokitara iristeko, hemen edo interneten helbide egoki batekin iritsi zaitezke, ez? Ta ondo iritsiko zea. Ongi etorri interneteko oianera, ongi etorri Teknopolisera. Floridan gertatu zen duela urte pare bat, Holtzmar hiriko ur-araztegia erasotu zuten. Jazarraldiak gara izatzeman zuten araztegiko langileek, baina zibergaizkileek arriskuan jarri zuten herritarren osasuna. Eta erasotzaile batzuk saiatu ziren, automatizazio sistema hortan sartzen kloro gehiago emateko. Hilabete batzuk geroago, Georgia estatuan, Estatu Batuetako petrolio odien enpresa handiena eraso zuten. Kasu honetan, erasotzaileek astebetez azpiegitura guztiak gelditzea lortu zuten. Enpresakoek xantaia ordaintzea erabaki zuten, ez ordaintzeak zuen inpaktu ekonomikoa eta erasotzaileek eskatzen zieten dirua balantzan jarri ostean. Eta horrela, eraso bat bestearen atzetik. Industria zibergaizkileen helburu nagusietako bat da. Enpresa jakin batean espezializatzeko gai dira, jasotzen duten etekina askoz handiagoa delako. Pentsatu behar dugu, eraso handi bat egiteko, atzean daudenak ez dela bakarrik igual organizazio bat, baizik eta hainbat izan daitezkela, beraien artean ere elkarlana egiten. 4.0 industriaz ari gara, industriako sektore ezberdinen eraldaketa digitalaz. Fabrika adimendunak dira, sistema ziberfisikoek sistema fisikoa kontrolatzen dituzte. Ekoizpen makinak beraien artean komunikatzen dira eta lankidetzan aritzen dira. Hodeian, milioika datu jasotzen dira. Baina konektibitateak baditu arriskuak ere. Sistemek zibererasoak jasan ditzakete, eta enpresako datuak erakundetik kanpo dauden pertsonen esku gera daitezke. Puede llevar una parada de la producción, ¿no? Esa es la más directa, ¿no? Produkzioa geldiarazi dezakete eta kalera ekonomiko zuzen bat eragin. En algunos otros casos beste kasu batzuetan ransomware kasuak ikusten ari gara. Ekoizpena geldiarazten dut eta xantaia egiten dizut diruaren truke, enpresaren kontrola berreskuratu dezazun. Beste kasu batzuetan datuak lapurtzen dituzte eta kompetentziari saldu.
Kasu batzuetan, sistemaren ahultasunak baliatzen dituzte sarbideak bilatzeko. Bideak eta moduak oso anitzak dira. Horietako batzuk oso ezagunak dira norbanakoei egiten dizkieten erasoen antzekoak direlako. Nik uste gaur egun gehien gertatzen den erasoa phishinga da. Nolabait email batez eskatu faktura bat pagatzea. Edo inkluso ikusi ditugu fakturak minututan aldatzea eta kontu korronte aldatzea PDF batetan. Ikusi ditugu horrelakoak, baina baita ere hor gertatzen dira enpresetara phishingeko erasoak kredentzialak lortzeko. Erasotzaileen asmoei aurre egiteko eta enpresei zibersegurtasuneko erremintak emateko lanean ari dira idun proiektuan. Ikerlanek kudeatzen du Europako proiektu hau, eta tartean Finlandia, Alemania eta Frantziako agenteak daude, baita Euskal Herrikoak ere. Proiektuan parte hartzen duten enpresek zibersegurtasun arloan dituzten esperientziak partekatzen dituzte, eta agente teknologikoek ikerketa egiten dute zibermehatxu berriei aurre egiteko erremintak garatzeko. El esquema que seguimos hay un paquete de trabajo que tiene que Idunen jarraitzen dugun eskema honakoa da. Erabilera kasuekin harremana duen lan esparru bat daukagu. 3 enpresa daude, Fagor Arrasate, Mondragon Assembly eta Cosins. Otra Mondragon Assembly y otra Cosins. Erabilera horietatik abiatuta ikusi dugu zer behar dauden industria zibersegurtasunean, eta behar horietarako erremintak garatzen ari gara. Ahultasunak detektatzeko erremintak eskaintzen ditugu. Behin ahulgunea aurkitutakoan, ikusten dugu zein larria den. Ahultasuna aurkitzen dugunean, badakigu norbaitek min emateko baliatu dezakeela. Eta orduan, egoera hobetzeko mekanismoak eskaintzen saiatzen gara. Erreminta horietako batzuk garatzeko ikerlanekin elkarlanean ari dira Mondragon Unibertsitatean. Ikerketa horietako batean, erasoi antzemateko sistema bat garatu dute. Horretarako, enpresa baten funtzionamendu erreala simulatu dute laborategian. Hain zuzen, 2021 batean, Floridan eraso zuten ur-araztegiaren funtzionamendua simulatu dute. Erabiltzen ditugu gailu desberdinak, enpresa normal batetan erabiltzen diren gailuak, prozesu industrial bat gobernatzeko, ez? Hau, firewall edo suebaki bat da, enpresaren sarea eremu ezberdinetan banatzen du. Adibidez, batetik bulego arrunt bat egon daiteke, eta bestetik bulego teknikoa. Eta hau, PLC bat da, enpresaren alde produktiboa kudeatzen du, automatizazioa. Eta beste hainbat gailu daude, guztiek dute erasotuak izateko arriskua. Hartzen ditugu IoT bakoitza, modu isolatu batetan, eta behin produkzioan dagoenean, eta adimen artifiziala erabilita hoien konportamentu normalaren modelo bat, modelo matematiko bat sortzen dugu, bale? Eta hori gailu bakoitzerako. Gero, modelo matematiko horiek elkartu egiten ditugu, modu hortan gailu batek jakingo du beste gailu baten konportamentu normal hori zein den. Behin hori nahaztuta eta aukita, hasten gera sarea bere egunerokoan analizatzen. Eta hor aurkitzen badegu, konportamentu bat normala ez dena, bardun alerta bat sortzen da. Ondoren, sistema guztia proban jartzeko, ikertzaileak erasotzaileen paperean jartzen dira. Eta eraso errealak egiten dizkiote laborategian sortu duten maketari. Horrela ikusi nahi dute sortu duten babes sistemak nola erantzuten duen. Badaude, gaur egun, benetazko erasoak GitHub edo horrelako plataformetan, non publikatu egin zan kodea eta guk jetzi dezakegu eta erasoa benetan leku kontrolatu batetan bota. Ikerketa hori egiteko abiapuntua enpresa baten maketa izan da, baina ondoren hiri oso baten simulazioa egin dute. Azkenik, enpresa errealean probatuko dute sistema. Erasotzaileek erabiltzen dituzten tekniken artean, ohikoa da ahultasunak bilatzen saiatzea, zerbitzari, aplikazio edo gailuetan. Idun proiektuaren barne Mondragon Unibertsitateak gailuen ahultasunak identifikatzeko ikerketa bat dauka martxan. Ahultasuna zer esan nahi du, hauek sarrerak dauzkate, bale? Eta sarrera bat ikusita, gailuak edo sistemak modu bateko portaera bat izan behar du. Ondo baldin bada, aplikazioa ondo exekutatzen da eta dena ondo gertatzen da. Baina gerta daiteke, espero ez duen kode edo sarrera bat jasotzea,
eta horren aurrean programak nola erantzunez jakitea. Programa gelditzea edo sisteman akats bat sortzea. Horrek ahultasun bat sortzen du sisteman eta ondorioz arriskua. Idun proiektuan egiten diren ikerketen jakintza, enpresetara bideratzea da helburua. Hain zuzen, ikerlanek Orbik startupa sortu du, enpresei zibersegurtasun arloko zerbitzuak eskaintzeko. Gainera, Europan zibersegurtasunari buruzko lege berri bat kaleratu da, eta horri erantzuteko ere, enpresentzat lagungarriak izan daitezke, idun proiektuan garatu dituzten zenbait erreminta. De alguna manera, lo que viene a decir es que legeak nolabait esan nahi du produktu digital konektatu baten edozein ekoizlek zibersegurtasunean minimo batzuk bete beharko dituela. Gaur egun inori ez zaio bururatzen martxan dagoen makina batera gerturatu eta geldituko ez denik. Makinaren segurtasun fisikoa da hori. Egun ohikoa dena garai batean ez zen horrela. Zibersegurtasunean gauza bera gertatzen ari dela uste dut. Xabi eta Jon fabrika baten simulagailua maneiatzen ari dira. Eskaerak bideratzen dituzte eta produkzio lerroaren funtzionamendua monitorizatzen dute. Fabrikazio prozesua ondo ezagutzea ezinbestekoa da akatsei aurre hartzeko eta eraso informatikoak nondik etor daitezkeen jakiteko. Izan ere 4.0 industrian makina guztiak sarera konektatuta daude eta zibereraso batek diru galera handiak ekar ditzake. Lanbide heziketako ikasgela honetan, erronken bidez lantzen dute zibersegurtasuna, modu praktiko eta ludikoan. Agertoki errealak planteatzen zaizkie, enpresetan aurkituko dituzten egoeretan ondo moldatu daitezen. Guk erabiltzen dugu laborategiak, laborategi horietan dekoguz sareetako dispositiboak, erabiltzen dugu elkarlaneko robotika, erabiltzen dugu hainbat maketa, ze gure helburua, errepikatzen dut gure helburua dela benetazko eszenatoki bat, planta baten jaso aldutena. Eta horretarako erabiltzen dugu azkenengo teknologia. Ikasturte honetan lanbide heziketako 8 zentrotan eskaini dute zibersegurtasuneko espezializazio ikastaroa, eta datorren ikasturtean 12 izango dira. Galdakauko Andramari zentroan duela 2 urte hasi ziren ikasketa hauek ematen, eta teknika lanbide heziketaren ikerketa aplikatuko zentroa izan dute bidelagun. Eta, apurtxo bet bide lagun, bide horretan, komentatu ziguten, zeintzuk ziren gure behar izanak, ze materiala, ze utzuniak ikusten genituen programazio didaktiko bat garatzerakoan ere, eta, zentzu honetan, lasaiago sentitu gara, ze bai formakuntzak antolatu deuri, ez apurtxo bet, ez dut esango personalizatuak, baina, bai gure interesak apurtxo bet entzuten eta bilatzen zentzu horretan. Duela 5 urte lanbide heziketako sailburu ordetzak eskatuta abiatu zuten teknikan zibersegurtasunaren arloa. Etengabe aldatzen ari den eremua da. Egunero sortzen dira zibereraso mota berriak eta haiei aurre egiteko teknologiak. Hortaz, ikertzaile hauen lehen egitekoa ezagutza egunean mantentzea da. Guk zibersegurtasunean zaintza teknologikoa egiten dugu, ze oso garrantzitsua da egunera egotia, ateratzen dian produktu, teknologia eta egiteko modu berriak jakiteko. Hor beraz, guk hori modu automatizatuan, internetetikan eta toki ezberdinetatikan informazio hori jasotzen dugu modu automatizatu batean. Hori da azkenik gure lanetako bat, ikusi gaur egun ematen din eraso ezberdinak, horien inguruko ikerketa lan bat egin, alden neurrien bintzat ikertu, eta gero hortik aterateko ondorioek partekatu. Adibidez aurten SMB Relay izeneko erasoaren lanketa egin dute. Windows sistema eragileetan partekatutako karpetek duten ahulgune bat baliatuz, sare lokalean sartzen diren erasotzaileek enpresaren pasaitzak lapurtu ditzakete. Eraso hori aztertu eta soluzioak planteatzea da teknikako ikertzaileen lana. Eginez ikasten dute gainera,
Pilotuak edo kontzeptu probak abiatzen dituzte ikastetxeak eta arloko enpresak inplikatuta. Aurten garatu dugun pilotu bat izan da adimen artifizialeko zibersegurtasunerako soluzio bat topatu dugu, interesgarria iruditu zaiguna, eta egin duguna izan da ikastetxe batean inplantatu dugu. Beraz, ikastetxeetako ikasleek eta irakasleek tresna, ukitu, erabili eta nola erabiltzen den ikasteko aukera izan dute. Hori da hain zuzen ere ikerketaren azken helburua, ezagutza ikastetxeei helaraztea. Batetik, zibersegurtasunari buruzko kontzientziazio kanpainak antolatzen dituzte lanbide heziketako irakasleentzat. Bestetik, zibersegurtasuneko espezializazioa ematen duten irakasleentzako trebakuntza saio bereziak antolatzen dituzte. Honako hau berriz, Cyberrange saio bat da. Cyberrange saio bat, zibersegurtasunean trebatzeko eta zibersegurtasuneko ezagutzak beldur gabe praktikan jartzeko toki bat, momentu bat eta une bat izan daiteke. Normalean ikasleak edo irakasleak taldekatzen ditugu, bai? Eta erronka ezberdinak plazaratzen dizkiegu, beraien ahalmenen neurrian landu eta lortu ditzaten. Teknikako ikertzaileek bi arlotan egiten dute lan. Batetik, IT edo informazio teknologien zibersegurtasunean, hau da, ordenagailuei eta datuen tratamenduari dagokiena. Eta bestetik, produkzioaz arduratzen diren makinena, OT edo operazio teknologien zibersegurtasuna. Bi arloen arteko zubilana egitea dute helburu. Konektatzen duzunean, makinak eta industrian dauden ekipoak internetera, da gaur egun egiten dena, agertzen da puntu bat hor deserosoa guztiontzat. Ze informatikariek ez dute ezagutzen arlo industriara eta besteak ez dute ezagutzen informatikako mundua. Orduan konexioak eta hori arrotzak egiten zizkie. Ikusten ari garenez, demanda oso handia da, bertoko enpresetan, bai punterak eta ez hain punterak, baina bai igartzen dugu, tejido enpresarial honetan, esango dugu, Euskadi mailan dekie behar izana, enpresek badakie. Egin behar dutela hori, aurrera pauso hori, pasatzea industrializazio, ez dakite, zaharra edo arrunta batetik modernizaziora, ez? Eta horrek eskatzen du zibersegurtasuna sartzea bidetik. Orduen, eurek eskatzen dute jendea, porque behar izan hori dekie, baina ez dekie jendea hori betetzeko. Zibersegurtasuneko espezializazioak ikasturte bat irauten du, eta martxotik aurrera ikasleak enpresetara joaten dira praktikak egitera. Haietako askok lan eskaintza jaso ohi dute praktikaldia amaitu eta berehala. Izan ere, zibersegurtasunean adituak diren langileak beharrezkoak izango dira etorkizuneko industrian. Ez da metafora txarra. Internet oian bat da, ikaragarri zabala. Eta aukeraz, naiz arriskuz betea ikusten ari garenez. Ez galtzea, ez da gutxi, baina nork daki bidea, nork agintzen du sarean. Hemen jakingo dute seguruenik. .eus fundaziora etorri gara. Kaixo, Josu. Bueno, hona etortzeko, elbidea GPS-ean jarri genezake, edo jendeari galdetu, ez da, baina interneten mugitzea komplikatuxeagoa da, ez da, desberdina da, esango dugu, ez da? Komplikatu ez da, desberdina da. Zuek badakizu interneten mugitzen. Bai, zer remedio. Baina, horrek demostratzen du, elbide egoki bat izateren garrantzia zein dan. Edo zein tokitara iristeko, hemen edo interneten, elbide egoki batekin iritsi zaitezke, ez? Ta ondo iritsiko zea. Hau da historiako lehen web orria. Ez da oso ikusgarria, normala.
1981 zen. Suitzako CERNen partikulen fisika laborategian garatu zuten, eta hala jaio zen internet. Hasieran ez zegoen orain ezagutzen ditugunak bezalako helbiderik. Webgunearen erreferentzia bakarra zenbaki segida bat zen. IP helbidea hain zuzen. Internet edo sare lokal batean gailu bat identifikatzen duen zenbakizko helbide bakar hori da IP helbidea. Baina oso zaila da, ezinezkoa ia webgune bat bisitatzeko zenbaki horiek guztiak buruz ikastea edo gogoratzea. Horregatik asmatu zen DNS izeneko sistema, zenbakiak domeinu izen jakin batekin lotzeko. Adibidez, 151.1.0.2.2.1 IP-ari eitb.eus dagokio, horrela errazagoa da. DNS sistemarekin jaio ziren domeinu izenak edo luzapenak, .com, .edu.org, erabilera mugatu eta zehatzarekin hasieran, .com komertziorako, .gov gobernuentzat, .edu hezkuntza gaietarako. Jatorrizko helburua webguneak motaren arabera sailkatzea zen, baina 2014tik zabaldu eginda merkatua, eta domeinu luzapen berriak eskura daitezke. Testu inguru horretan sortu zen .eus. Eta hortik aurrera .eus daun bezala beste puntu asko daude. Zenbat daude, zenbat domeinu edo zenbat abizen ezberdin? Pentsa, guk beti internet.comekin ezagutzen dugu, ez? Hori da, betikoa, .com. Internet.com da, bale, ez da .com. .com bezalako beste 1.200 daude. .eus, .futbol, .shop, .zara... Ordura arte, euskal komunitateak ez zuen etxerik edo txokorik esan daiteke? Euskal komunitateak bazuen presentzia bat, bazuen agerpen digital oso zabalaz, oso aktiboa da euskal komunitatea zorionez interneten, baina falta zuen babesgune bat, berari nola baiteko etxe propio bat emango zion toki hori, ez? Eta hori da .eusek adierazten duena. .eusek komunitate digitali biltzen du eta ematen dio presentzia, nortasuna eta ikusgarritasuna. Ez dakit nork ematen dituen domeinu horiek, erabiltzeko eskubidea, arautzen duen hori, ezta? Hor, betiko galdera da, nork kontrolatzen du internet, ez? Noren esku... Garrantzitsua. Garrantzitsua, ze inork ez dakit, danok erabiltzen dugu internet, baina nor dago honen atzean. Bueno, honen atzean dago, irabazi asmorik gabeko erakunde bat, ICANN izenekoa, berak regulatzen du, lehen aipatu ditugun DNS sistema edo helbide hoien, domeinu... Zenbakiak, domeinuak... Domain name system deitzen diotena, berak regulatzen du, eta ICANNek arautzen du interneten funtzionamendua. Gu, .eus izateagatikan, ICANN-en erabakigune horietan gaude. Hor gaude. Euskal komunitateak ahots propioa dauka, guk ordezkaritza badaukagu bileretan, parte hartzen dugu, baditugu ardura karguak ere bai. Eztabaidak esaten ditugu, zein izan berdian araudi berriak, zein izan berdian teknologia berriak, edo zein izan berdian zibersegurtasunean ezarri beharreko neurriak, ez? .eus izateak eman digu euskal komunitateari internet regulatzen duen erakundean, ahotsa eta aulki bat izateko aukera. Beharrezkoa da, horregotea, ezta? Eta hemen, kasu honetan, gehiago. Ezinbestekoa da, ezinbestekoa. Komunitate txiki batentzat ezinbestekoa da. Internetek duen pisuarekin gure eremu guztietan, bai hizkuntza, kultura edo gure egunerokoan duen eragin guztiarekin, guk bertan gure interesak defendatzea eta gure ahots propio izatea ezinbestekoa. Nor izatea, euskaraz esaten den bezala, ez da? Nor izatea eta gure nortasun propioa bertan aurkeztea. Leturia.eus domenioa nahiko bano, zein izango lirateke
jarraitu beharreko pausoak. Bueno, praktikan jarriko dugu? Bai, saiatuko gara, praktikan. Horretara etorri gara. Bueno, jakimerko zenuke lehen bizi, eskuragarri dagoen, ala ez? Libre dagoen, ez da? Libre dagoen, agian norbaitek aurre hartu dizu. Hartu eta beste Iñaki Leturiaren bat. Egon da, edo ez, dakit. Proba egingo dugu. Iñaki... Einarekin ez dago arazoik, onartuko leuk. Ez dago, eta gainera, badago itxikeria bat, Iñaki Leturia.eus erregistratuko bat zenu, bi izen lortuko zenituzke. Iñaki eta Ina ere bai, biak zuretzat. Bi prezio berean. Bai. Ia libre dagoen. Bai, zorioneko atzara, Iñaki Leturia.eus zurea izan daiteke. Hau da, erregistratzera joko beharko zenuke. Bueno, zoritxarrez nik hemen eta orain ezin dezu dominua eman, .eusek ez duelako dominuen salmenta zuzenik egiten. Gu gara, bueno, zaintzaz eta kudeaketaz arduratzen gara erakundea. Eta erosketa egiteko, erregistroa egiteko, bidea egiten. Badaude lizentziak ematen ditugu eta horretara gaude erregistratzaileak esate zaien enpresa batzuk. Telefonia arloko enpresen parekoak, baina interneten munduan. Baina interneten egotea ez da nahikoa. Posizionamenduaz edo ikusgarritasunaz ari gara, SEO edo bilatzaileen optimizazio famatuaz. Norbaitek bilaketa bat egiten duenean, bilatzaileak aukeratutako emaitzetan zure webgunea ondo kokatzeko teknikez alegia. Bilatzaile nagusienen algoritmoak sekretuak dira, baina badira hainbat faktore kokapen horretan eragina dutenak. Batez ere, edukiak noski, baina baita domeinu izen labur eta erakargarria izateak. Zenbat eta laburragoa, posizionamendua hobea, printzipioz, eta orduan eta zailagoa libre egotea. Izenak ez dakar izana interneten baina laguntzen du, eta luzapenak zer eragin du. SEO edo posizionamendu horretan egin ez du horrenbesteko eraginik, baina badu fidagarritasunean. Konfiantzazko leku bat, ez da? Bai, luzapen edo abizen guztiek ez du lan bera egiten domeinu horren zaintzan. Eta hortxe dago gakoa. Hori da. Oso zaila da .eus webune baten sartu eta webune horrek arrisku bat suposatza erabiltzailearen zatzeguk. Lan handi egiten dugu, egunero monitorizatzen ditugu .eus diren webune guztiak arrisku kasuen bila. Eta topatzen ditugunean gainera, esku hartzen dugu eta kasu horiek bideratzen ditugu. Datuak ere badituzue, ez da? Bai, guk badaukagu gainera, zibersegurtasunaren behatokia esaten dioguna, denbora realean zelan hori egiten ditugu, datuak egiten ditugu, baina gara argitaratu egiten dugu. Hemen adibidez ikuste dezakegu, 2023an, eraso tasa zein izan da, guk 14.278 domeinu ditugu momentu honetan, daude registratuta, eta eraso tasa 0,16. Adira izaten 2023an. Aurten farmina ari gara izaten. Zer da farmina? Hori, farmina. Iaz adibidez, zango zut, iaz izan genituela batez be, phishinnak. Phishingen kasuan normalean datu sentikorrak eskuratzeko egiten da, eta farminaren kasuan, zerbait instalatzen dizute. Malguerra edo bai, zerbait sartzen dizute. Hori da. Gero bi talde nagusi ere bereizten ditugu guk, azken finean badaude .eus domeinu darabilten webunek jasotzen dituzten erasoak, eurak biktima dira, eta horrekin zer egiten dugu, laguntzen saiatzen gara. Guk detektatzen badugu, Iñaki Leturia.eus webune badan detektatuko bagenu, zerbait dagoela, jarriko gineteke zurekin harremanetan, esan ditu autopatu dugu, begiratu izu, saiatu konpontzen, eta zaintza egiten zaintza hori, eta lagundu hori konpontzen, ez? Beste batzuetan dominioa sortzen dira erasoak egiteko. Bai. Noski, nonbait egin behar da erasoa. .eusen kasuan normalean ez dira asko izaten, badaude beste dominio batzuk, errezagoa direla kontrol gitxiago dutenez, errezagoa dominio horien bitartez egitea erasoa. Eta gure kasuan, erasoak egiteko dominioak sortzen badira, blokeatu egiten ditugu zuzenean. Oso ondo. Beraz, .eus unibertsoan esango dugu, seguruago ibiliko gara, eta etxean bezala, ez da? Hori da. Eskerrik asko, Lorea. Zori. Datorren astean bukatuko dugu denboraldia eta nola bukatu gainera, festa handi batekin. On Zientzia bideoen lehiaketaren sari banaketa ekitaldiaren berri emango dizuegu. Irabazleak zeintzuk izan diren ezagutuko dugu, haien lanak ikusiko ditugu eta ederki pasatuko dugu.
Ez dira Oskarrak, baina glamurrik ez da faltako denboraldiko azken saioan. Ordura arte, agur! Queremos dar gracias al Colegio Luis Amigó y en especial a nuestro profesor Javier Lizardo.